Euskal Herriko hau eta ikastetxe da, anitaz izan anitzen galdetu zio, eskurena, gurari izan dugu nahia azalduko dituzitela. Eta gaur, ba, gurekin dugun imitatuak, ba, hogeita bat urte dituela di, jada bere ametsa dute du, hau da, gurari izatea. Arratxalde, eta esan du. Bueno, ba, esaten genuen bertela, ba, txikitan, dana dugu ba, ametxen bat, handikan nahi dut da, esite bat erako ban, ja, ezmogen izan da zen, eta ere, ba, esikotatzen dut, hori izan dut, ba, ala, ez. Bai, txikitatik, bueno, eskola beti kirol guztiak batikatu izan ditugu, baina berezik beti, nire txot baloiak inoizitzen entzan, engeien bat, ikutola, ikustekoena, eta bueno, ametxo hori egitetziko lehen pausua, esan ez dugu segurako aizko horri taldetik, ere realak, ba, zitueneko egunen zaitu da. Bueno, da, nola posible jasain gara bat, seguran dut da? Bueno, jasain gara eta noen gara gara bat dute, ba, guen diketzen zilai handiko taterik eta bueno, egun galegin bailan, mejabin bailan, ba, bueno, futbol eskolara jokatzen jende asko, gerri ingurukoa, eta ni ere, ba, bueno, ontza bertu dut nintzen, handi paso nintu, ba, egitia bete bat, baina egitia bete, eta errealak ditu zian artez, zio errealak ditu zian, proba batzuk indintu, eta orduz geroztik, ba, beti errealan egin. Bueno, esan bezala, ekin batean, errealen ondoria jaso, eta atzita, eta gara dut, gara dut, bueno, egunean zintarek itxipa, bueno, ustabatzea da guztia ikusi, enbat futbol zelai daudela, jendeare, bueno, ikalari inoletako gazteak eta garri guztietakoak, eta, bueno, eta egin jolastu eta mentalitatea ikusi, eta ikuste, ba, bueno, denak induela piskatez. Bueno, bile bat agian, ba, bueno, zubitan eritxe eta han zubitan entarratzea. Bueno, 2005ko abuztuaren 26an, errealaren bigarren taldean, zubitan entarratzea. Bueno, zertan, hirro eta lau partidu jokatik eta zaztiko esan zubitan. Eta, bat hori ikusita esan nahi dute, zantzeko zubitanetara, zubitan entarratzea, zubitan entarratzea. Hori benetan, zubitan, horre da. Bai, bueno, esan zela egon zen, unietako irugarren urtea zen berea, eta, bueno, unieta beste jokalari bat egon ginen esan zela. Eta, bueno, elburua zen agian, ba, partiu bat zekolaztu, kategoriara moldatu, eta, bueno, pixkanaka hobetzen joan ez. Baina, bueno, bero gauzak nola joan zen ikusita, ba, egia esan, denboraldi ona izan zela, partiu asko kolaztu ditun, taldea gaina bigarren postuan gelditu zen ligan, ia bigarren mailara egotzeko zuten egon ginen eta bueno, esan ba, bat dion ezan. Bueno, bigarren B mailan dute emantzen dituen, eta lehenengo urtean amaitu eta kuda gotan Eurokopa jokatzen zen. Eta zu ba, Espainiako emeretzi dute azteko sinertzioa dituen Eurokopa hori jokatzeko, eta baina, eta horrek Eurokopa irabatzen dut dut dut. Nor, nola dituzetan zen duen esperientzia hori? Bueno, ba, txantzan, uste urteari amaiera, ba, bueno, ezin jobea emateko moduak ez. Sanzer egin dagoela diona egin, eta gero gainera, ba, udan, Espainiako selekzioak deitu, Europako txapelketako batzeko, ba, netzako posta handia esan zan ez. Egin egin hilabetero, egin egitea, eta gero, ba, egin hori hartu, urtako txapelketako batzea. Eta, bueno, esperientzia bezala, ba, ikaragarri izan zen, aldetik eta lagun aldetik, jende aldetik gane. Bueno, ba, Espainiako soluzioan lagun asko egin zentzioan, eta gaur egun komitako batzuk, ba, Espainiako zelako egin maian daude zutako, esate baterako Mata, Valencia, Ito Barcelona, eta Barcelona, Sevilla. Horiekin maian zentzioan.
Bai, ez, azkenean, ba, bueno, entrenamentu asko egiten duen batera, gero gaina Polonia joan ginen unean, ba, bueno, hilabete inguru pasagen duen denok batera, goiz atxalde, entrenatik, bueno, batera egitzen ginen, eta bueno, azkenean, ba, erlazio estua lortzen duzu gure egin ez. Egia da, gero orduz gerotik, ba, bueno, bakitz azkenean bere talde dara joaten dela, eta bakitzen bere bizitza duela. Baina bai, noiz behinka, ba, batzio bestekin, ba, egitzen dut. Bueno, garaipen historiko hori lortu eta nik aurriko dut da, errealeko lehenengo mailan eta egiten duen, eta azkoetan, ba, sei partidu jokatzen duen lehenengo mailan, gero zebitxarrez, ba, bigarren mailara etxizu duen erreala. Bueno, dugut hortatik aurrera, dutakari nabarnetik zaketu eta bata aipatu dut ikudan bigarren mailako bitxiera hori eta bestea mugiz horretan eskura izan zen inoera eta horretan kapitzena. Ietan zenek Realaren historia iratzi bat dugu, ba, zinean uste garrantzitsua gara bigarren mailara jetxi izana ez uste hori denuntzako, ba, tristura handia izan zela Estupe lehenu gara mesata gero ba, bigarren mailara jaistea ba, nero pentsatzen ez duen zerbait zen eta bueno, ara gertatu zen eta ez dago gertatik ez. Lehen gurtuko berriz, ba, bueno, ez dago beste erremio horik ez, azpi gara dago, bena hundia izan zen bat dugu dano, baina, bueno, ea aurten ikutzen txegatze gara ez. Aurten, aurten, batera joan eta txokatiak izan dut zen joan. Ez ikusi hori izan dut eta bizkontu dut batean. Bueno, nik espero dut laizteak izatea gira ez. Ja, bueno, huetzen dikoa bezpati dugu lesio hori eta ba, bueno, ja laizte erpubrika azteko dugu nahi zen da, bueno, gero ja, ba, sentsazioen arabera eskarak apan dugu nahi zen batearekin sartzen eta forma hartzen dikoan eran, ba, ja, ja, jolazteko dikoan dugu. Bueno, azkenea, teknika eta guztua inbat izagoan gaudegu dago, bideotik dago, esatua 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 Hombre, azkenea, ba, kaleko komentarioak edo pentsaren komentarioak ezin beste barria, ez? Gol munduan, ba, bat dugu zenbat bat dugu itzietiko kirolonek eta horrelako komparazioak askotan izan ja, ez, baina, bueno, nik azkenean ba, horretaz azten saiatzen naiz eta nik konstientea naiz ba, bueno, nire joko bat eta nire jokatzeko era eta hori ba, harik eta hori saiatzen naiz eta horako zei ba, kasu gondi. Bueno, atzean eta ditu zela, egun munduan horren horrein ikusteak ba, sakrifizio batzun eskatzen ditu, zure kasuan zure izan dira. Bueno, futbolo egin bizitza ba, bak egun lakoa denez, azkenean, ba, bueno, egun entrenatu behar duzu, janariarekin ere, bueno, genetik jan, baina pasatu gabe, adik eta, bueno, forma horrekin abantendu, eta, bueno, gaztete aldik horrela zeritzen, ba, askotan agian, ba, bueno, zenbait afari, zenbait festa, lagunekin, ba, ezin izan duzu duten, edo, bueno, proetxatu behar egin ez, baina, bueno, hori gala futbolaren prezioa eta ba, bueno, entzat muskula egiten dugu zorbait da eta hori egiten dugu lagar. Bueno, eta nuko gauzen dut ez dela, ba, bere alde honak eta alde txarrak ditu, alde txarrak aipatu dugu ditugu, baina futbolaren munduan egoteak ze alde horiek bat duzu. Bueno, txikiratik gustatzen zaidan, futbol bat denez, ba, bueno, bizitzak hori egiteko aukera eman dit eta momentuz ba, hori alde hon bada ez, egunero ba, bueno, zure gustatzen zen zerbait egitea. Eta bestaldetik ba, baita egin dituan lagun guztiak ez, bai taldekoak, bai beste taldeetakoak, Espainiako selekzioan egon ezenean, errealean, azkenean, ba, bueno, jende asko ezagutzen zu eta hori ere, ba, baloratzen. Bueno, eta gara nire bat, eta gara nire bat, eta gara nire bat,
dute, batzu ba, egin bat edemezatzen dute, beste batzuk ba, zelaiak bisakatzen dute, zupan duzu horrelako dira. Ez, egia esan ega ez, horrein tamera ez, ez nire baten dut, antzeko pauso batzuk jazteko eta partidu horreko gozo egiteko, baina ez dukola ondurako supertsuzunik ez dela hanko bat egitzartu edo horrelako gozo egiten duen ez dela, ba, ez dut nire lako. Bueno, zurgari bat izatea egiteko, zuke ustez eta elkarantzik dira goa. Zerbezko, joan duen izatea, gogor, entrenatzea, salgatzea. Uste bi algarri dira ez, ekipea ikin behar da, bestela oso kilo zaila da, ez, internatuta uretzeko. Baina, uste, bueno, kilo guztietan bezala edo txonen duai guztietan bezala, ba, bueno, txikitatik duai bat eukitzen bat imatuzi, ba, azkenean, ba, hortan hona izaten zera, ez, eta gero, ba, bueno, baina entratzen bat imatuzi egunero, eta uretzeko, ba, nola jartzen nahi duzu, ba, uste, hori asko dut. Bueno, ba, bat ingin dutekan, zidan, eta hauen, ikusarrerak ba oso altuak dituela eta gauzak horrela izan da ja asko ikusten du lehen mailako eta bigarren mailako jokalariek jokalazten dutenarekin nahikoa dutela zuela gutxi ondoren bizitza guztia lasai emateko egi alda hori. Bueno, ez dakit hori horrela den edo ez, baina bai egia dena ba futbolak dut asko dutzen duela bai entrevistaren gati, bai daukan ulentzea gati gundearen gan izan ere, ba, bueno, kalean eta ez dut tabernatan, eta beti betila futbola komentario eta justu, ba, horre denak, ba, azkena bat nik basko jortzen duela ez, eta azkena, bueno, futbolariak nola beran zera irakatzen denak eta protagonistak, ba, ba, diru gehien irakatzen denak azkena futbolariak dira ez. Ba, bueno, zitzeko gaina edo ez, ba, bueno, zegoen zen talde kantzaguen, nolako jokalara ez denak, ba, bueno, asko, bueno, guain gaztea nahez, ez dut ez jarri hortzat pentsatzen ez, baina, bueno, etxateko zerbait, ba, bueno, gugolari lotutako zerbait komentu zerbait egitea, ba, ez dut egin metxik egin dut batzen, edo, lako zerbait. Bueno, elkarri izketa, ba, bueno, bizitzen guain, bero la mentxa dela, lehenengo maila behin, kontra, eh? Gugari horro, ba, bueno, lehenengo mailan ratzeko ametxa dugula beti, ba, bueno, erreala zuritxa arrezioan bigarren mailan dago, eta ametxe bat eskatu gara eman duke, ba, lehenengo maila behin. Zer esan gozen dioke, bazinke pasoak, kodatu nahi duzen, eskatu nahi duzen, ba, bueno, Fajardo! Batez ere, ba, kilos dena klasikatzeko txikitatik, pero futbola gustoko baldin badu, ba, ba, bueno, azkenean saiatu eta lan eginda, ba, nizte, zutzen dana lortu daitekela, eta ez etxiteko, ez? Eta posibidez baldin bada berriz, ba, bueno, kilos dena klasikatzeko eta ondo gustatzeko. Bueno, hau izan da, gaurkoz, bueno, por tal forma. El esperico es un poquito de adic. Así que entonces iba a estar en casa, espero que tú estás en un plan, así que ya. Así que ya es con.